Desobedientzia eta intsumiso jarrera hoien indartzearekin jarraitzea da helburua. Horrez gain, unean une jasaten ditugun erasoien aurrean erantzun bizkor eta indartsuak ematea uste dugu baita ere oso garrantzitsua dela. Hain justu orain hilabete batzuk hemen Tolosan egontzen Renfeko segurtasun agente batek erasotu zituen Euskal Herrian euskarazeko beste bi kide. Eta uste dugu eraso horiei momentuko erantzun hori ematea lortu behar degula, haserre hori adieraztekoa eta hau ez dugula onartzen adieraztekoa, eta pixka bat horren alternatiba hori eraikitzen jarraitu. Eta alternatiba da, guk independentzia deitzen diogu, Euskararen Errepublika deitzen diogu, alegia independentzia, eta uste dugu pedagogia euskaltzale eta independentista hori izango da gure erronka eta lanean jarraitzeko bidea, eta Euskararen Errepublika hori irudikatu, nolabait Euskararen zapalkuntza hori gainditzeko bide bat dela, baina baita ere, eta hau pixka bat manifestazioko irakurketan ere aipatzen genuen, bestelako zapalkuntzak gainditzeko bide izan dadila baita ere Euskararen Errepublika hori. Izan emakume jasaten dugun zapalkuntza, langileok, kolektibo desberdinen zapalkuntza hori egiturazkoa da, egitura berak zapaltzen gaitu, eta beraz, mezu horretan hori indartzen jarraitu nahi dugu, eta Euskararen borroka hori beste zapalkuntza horiekin batera aurrera eraman, eta Euskararen Errepublika hori eraikitzen jarraitzea.